Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 4 elkarrizketa bakarra izango dugu. Inigo Larramendi gurekin egongo da, Navarraldetik datorren gure ohiko kolaboratzailea. Eta 2023ko balorazio orokor bat egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1918an, Errusiak Finlandiaren independentzia onartu zuen. Urte batzuk geroago, 1954 urtean, Amerikako Estatu Batuetan Elvis Presleyk lehen diska grabatu zuen. Egun berean, baina 1958an, Sputnik lehenengo sobietar satelitea atmosferan desintegratu zen. Eta bukatzeko, 1977an, manifestaldiak Espainia osoan amnistia eskatuz. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, Pergintekin ametsetan ikusteko aukera izango dugu. Pergintekin ametsetan, Henrik Ibsen antzerkigile norvegiarraren eta Edvard Grieg konpositore ospetsuaren lanak ezagutzera eraman nahi dituen kontzertua da, baita John Johnsonen musikaren alderditik dibertigarri eta zentzugabeenak agerian utzi. Pergint aurrez aurreko grinak eta gogoetak saihestezinak pizten jarraitzen duen klasikoa. Arratsaldeko 6etan Gaiarre antzokian. Ostiralean, Sutagar taldearen kontzertua. Sutagar taldeak alarma deituriko diska berriarekin dator Iruñeko Zentral Aretora. 2016an Maitasunari pasioa estudioko azken lanak kaleratu zutenetik eta bueltan dira eszenatokietan disko berriaren biran. 11 kantaz osaturik eta 60 minutu irauten ditu alarmak eta hori baita beste asko ere entzuteko parada eskainiko dute. Arratsaldeko 8etan Zentralen. Larunbatean betagarri kontzertua izango da Totemen. Duela 30 urte igo ziren lehenengoz betagarri taldeko kideak oholtzara, eta orain bueltan dira taula gaineran urteurrena ospatzeko. Toten aretoan arratsaldeko 8etan egingo dute kontzertua. Sarrerak 20 euroan eskura daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkariaren titular nagusian, gripea, COVID, zitokinen askapen sindromea eta osasun baliabideen erabilera desegokiak larrialdi zerbitzuak gainezkatzen dituzte. Alde batetik, abenduan batez beste 560 arreta jaso ziren egunero. Beste alde batetik, ospitaletako arreta kopururik handiena urtarrilaren 2an erregistratua da. Azkenik hartatutakoen 47%k gaixotasun arinak zituzten. Argazki nagusian, mendialdea bateko neskak berdez eta Joakin Lizarragakoak atzoko partidan erreklamatu behar izan zutena. Titularrean, polemika osasunaren eskola arteko txapelketan. Erakundeak ez du onartu bidegabeko lerrokaduragatiko erreklamazio bat. Beheko berrietan, alde batetik, suhitzaileen uretako erreskate taldeak 40 urte bete ditu. Beste alde batetik, Aitana abeslarian inspiratutako panpina erregeentzako opari izarra. Jarraian, Arrasatek Almeriako azken sailkatuaren kontrako partidoaren aurrean konfiantza uxatu du. Bukatzeko, Aspazek urrezko abasaria jaso du. Goiko berrietan, alde batetik, Nafarroak 2007tik izan duen langabetu kopururik txikienekin itxi du urtea. Beste alde batetik, UPNren Annus Horribilis. Diario de Navarraren titular nagusian, gripe eta COVID kasuek, osasun zentroak eta larrialdiak kolapsatzen dituzte Nafarroan. Okerrena urtarrilaren erdialderako iristea espero da. Alde batetik, sintomak arinak dituzten 18 eta 40 urte bitarteko pertsonek bustintxurira edo San Martinera bidaliko dira. Bestalde, arnas infekzio akutuagatiko kontsultak bikoiztu egin dira lehen mailako arretan. Argazki nagusian, Nafarroako ospitaleko larrialdietako itxarongela atzo goizean goiz. Goiko berrietan, alde batetik, itsasoa plastikoz garbitzen duten nafarrak. Bestetik, osasuna Almeriaren aurka jokatzera.
Azkenik, eskolarteko txapelketa polemikarekin iritsiko da finalerdietara. Eskuineko berrietan, batetik 30.000 langabe baino gutxiago urtea ixtean, 2007tik lehen aldiz. Bestalde, Irango historiako atentaturik latzenak 100 hildako baino gehiago utzi ditu. Azkenik, 2024ko agenda markatuko duten 30 kontzertuak Nafarroan. Gara egunkariaren titular nagusian, PPek eta Voxek independentzia sustatzen duten alderdiak legez kanpo uztea proposatu dute. Núñez Feijóoren alderdiak 10 urtera arteko zigorrak eskatu ditu erreferendumak bultzatzeagatik. Argazki nagusian, gerraontziak ekialde hurbilean. Titularrean, tentsioa gora eta gora ekialde hurbilean, etenik gabe. Horren azpiko berrian, Jon Ander Artola eta Gerai Gaskonen hitzetan. Saiatu gara gure betiko erritmoetatik aldentzen. Erdiko berrietan, alde batetik, garraioari dagokionez, Bizkaiak eta Gipuzkoak 50% deskontuak izango dituzte. Beste alde batetik, Osakidetzari dagokionez, langileria defizitagatik erkidegoz kanpoko kontratuak egiteko baimena eman dute. Beheko berrietan, alde batetik, 18/88 amesgaiztoaren azken presoa kartzelatik atera da, dio Iraia Oyarzabalek. Beste alde batetik, Teresa Toldak harrapaketa haren bizipenak kontatzen ditu. Goiko berrian, hauteskundeetarako hautagaitzak aukeratzeko egutegiak abiatu dira. Berriaren titular nagusian, urtebetean 25.000 lanpostu sortu dira hegoaldean, ekonomia moteldu den arren. Batetik, gizarte segurantzako afiliazioa 1.318.696 pertsonetara iritsi zen abenduan. Aurreko hilean baino 401 gutxiago dira, baina emaitza inoizko onenetan bigarrena da. Bestetik, langabeen kopurua behera egin du 2023an. Urtea, 127.767 langabeekin amaitu da, 4.641 gutxiagorekin. Argazki nagusian, Libanoko defentsa zibileko kide bat, Hamaseko buruzagi ordea hil zuten eraikinaren kanpoaldea garbitzen, Beiruten. Titularrean, haserrea garbitzen. Gatazka ez edatzeko eskatu diete Israeli eta Hezbollari. Nazio Batuen erakundeak ondorio suntsitzaileen arriskuaz hartarazi du. Alboko berrietan, alde batetik, Argentinako justiziak bertan behera utzi du Meleiren lan erreforma. Bestalde, garraio publikoan, Bizkaian ere eutsi egingo diote 50% deskontuari. Bukatzeko, Osakidetzak Europar Batasunetik kanpoko mediku eta erizainak kontratatuko ditu. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Koldo Martinezen hitzetan, indar aurrerakoiok azken 4 urte eta erdiko elkarlanarekin segitu behar dugu. Alboko berrietan, alde batetik, bilatua ez den bakardadea prebenitzeko egitasmoa da jingo. Beste alde batetik, Berde Pratok kontzertua eskainiko du gaur zentralen. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, osteguna, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Eta gauean eguraldia aldaketa egongo da. Barnealdean, behe-lainoa sortuko da goizean goiz, batez ere Ebro ibarrean, eta baliteke bertan behe-lainoa iraunkorra izatea. Gainerakoan, goizean eta eguerdi inguruan hodeiekin batera ostarte politak izango dira, hego-mendebaldeko haize biziarekin eta temperatura epelekin. Arratsalde gauetik aurrera, berriz, haizeak mendebal-ipar-mendebaldera egingo du, eta hodei trinkoak agertuko dira. Era horretan, gauean euritara joko du, batez ere mendebaldean eta Kantauri isurialdean. Bihar, ostirala, negu giroa nagusituko da. Tenperaturak behera egingo du eta maksimoak 10-12 gradura geratuko dira kostaldean, eta 7 eta 9 artean barnealdean. Zerua ia estalita egongo da egun osoan, eta euria egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ere ezatsegina izango da tarteka. Gauean ekaitzak jo dezake eta txingorra egin dezake, batez ere iparraldean, eta elurkota 900.000 metrora jaitsiko da.
Kaixo, ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Inigo Larramendirikin gaude, hilean behin Navarraldetik datorren ohiko kolaboratzailea. Kaixo, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon, kaixo. Bueno, gaur 2023ko balorazio txiki bat egingo dugu, bai? Eta gero 2024 urtea, nola bideratuko duzuen ere azalduko duzu, ez? Bai, hori da. Vale. Denboraren, urtearen aro edo garai hontan dagokiguna, ezta? Hori, urtea itxi eta urte berria ireki, ezta? Trantsizio hortan. Zuk esan bezala, hori, gainetik lehenik hori joan den urtearen balorazio orokor bat nahi baldin baduzu. Nik uste gero nahi baldin baduzu, pasatuko dugu pixkat egin den zeitasun gehiagorekin, baina orokorrean, nik uste helburuak bete direla, badira agiran genituen asmo batzuk, oraindik asotu izan ditugunak, aurten sartuko ditugu. Baina, bestela gehiena bete dira eta ongi. Agian daukagun kezka edo egin beharreko hausnarketa da, gero eta zailago ikusten dela, gero eta zailago dela pixkat jendea erakartzea, batez ere jende berria eta bar. Eta, nik uste emaitza ona izan dela, baina, hala ere, gauzak baditugula gauza berri egiteko edo hausnartzeko eta, hortan gabiltza, ezta? Baina, bestela ongi, eta nik uste datozen, ez bakarrik aurtengoari begira, baizik eta datozen urteetarako, printzipioz badira, nik uste itxaropentsuak izan gaitezkela, nik uste aukera honak badirela, arlo politikoan ere, aurten batez ere foru aldundietan eta udaletan hauteskundeak izan dira, eta horrek beti zailagoa edo oztopatzen du pixkat gauzak zehaztearena, eta hori ja pasada, eta hemendik 4 urteetarako nik uste zeru muga, nik uste positiboa usten digula aurrera egiteko, hori da pixkat balorazio orokorra nire ustez. Zeitzuk ziren planteatu zenituzten helburuak 2023-rako? Printzipioz batez ere, azken urteetan, oinarri gisa, errepikatzen ari gea egitura bat, nolat esateko, batez ere errepiketu izan dugun 3 ekitaldi nagusien inguruan, bata da buritzen 3 aldiz, uste dut dela, egin dugun abuztu amaierako ekitaldi edo jardunaldi bat izaten ohi da. Bigarrena izaten da, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin egiten dugun ikus-entzunezko bat, edo bi aurten. Eta gero, baita urrian egiten ohi dugun, Iruñean egiten ohi dugun ondarearekin lotutako ekitaldia. Orduan, lehenengo ekitaldia zen batez ere, edo lehenengo asmoa zen, hori aurten ere betetzea, eta hori bete izan dugu. Eta gero normalen horren inguruan, alden neurrian, gero eta ekitaldi txikiagoak eta leku berrietan eta egitearena. Eta hor ere pare bat ere egin izan ditugu. Nahi baldin baduzu birpasako ditugu horiek guztiak, auritzekoa aurten abuztuan egin genuen, eta egin genuen, gero komentatuko dugun bezala, aurtengo gai nagusia izango da, aurten da 2024, eta aurten betetzen dira 1200 urte, 1924 urtean, Nafarroako, Iruñeko erresuma, gero Nafarroako izango zela, eratu zen, erdaraz esaten dugu hito fundazional edo sorrerako mugarria, ezta? Alegia independentziaren hasiera. Herrialde guk egiten dugun hausnarketa da, herrialde gehienetan independentzia prozesu bat eduki dutenean, historiako edozen momentutan, normalean beren plaza nagusiak, beren egutegiko jaiegin nagusiak, jai nazionala esategatarako, askotan
independentziaren edo antzeko prozesu horren urte aurrenarekin lotuta egoten hori dela, ezta? Claro, gurean, gaur geurea den istaturik indarren ez daukagunez, ez daukagu eskumena, baina ez da ere kontzientzia, eta hori da gehien kezkatzen gaituena, hori mahai gainean jartzeko eta lehenik eta behin ezagutzeko. Ziurenik jende gure arteko edo inguruko jende gehienak ere hori ez du jakingo. Orduan, tristea da, herri batek edo nazio batek momentu baten eta gainera testu inguru gatazkatsu baten inguruan eta momentu horretako imperiorik handienaren kontra eta independentzia eskuratu duenean, normalean hori gutxienez ezagutu beharko genuke, baina ez dugu behar bezala ezagutzen, eta horregatik ari gara jartzen gai nagusi bezala. Eta testuinguru hortan, gai nagusi honekin hasteko, aurten egin genuen auritzekoa. Hogeita zeian, abuztuan amaieran, ez dut gogoratzen, jardunaldi bat egin genuen 3 ponentziak egin, eta mahai inguru batekin, gero YouTubeen ere jarri genuen, honen ingurukoa. Kontzertu bat egon zen, beltzaren taldearena, eta gero beste antzerki bat, horreagatik segurako antzerki talde batek prestatu duen antzerki bat, hainbat lekutara eramaten ari garena, horreagatik Iragan Hurbilera izenekoa, gai honen inguruan, eta hori ere antzestu zen auritzen. Eta kasu hortan esate baterako, parte hartze aldetik nahiko, eta auritz hor dagoela eta jende askorentzat urrun geratzen zaiola, baina, nik uste uda amaieran denez, eta hori, jende batzuk ari direla hartzen pizkat, oraindik uda giroko denbora pasa gisa, edo aitzaki bat auritz edo Pirineotara joateko, eta ezta? Eta alde horretatik erantzuna nahiko nahi izan da, eta izaten ari da, 3. urtea da, zehozer egiten dugula auritzen, eta jendeak ongi eratzuten du. Gero, bigarren gaia, da hori urtero Gipuzkoako Foru Aldundiarekin egiten dugun bideo bat, batez ere memoria leku edo oroimen leku kontzeptuaren inguruan izaten da. Egin dugu Arantzazuri buruz, Aitzorrotz Eskoriatzan Gipuzkoan dagoen gaztelari buruz, eta beste, eta aurten 2 egin izan ditugu. Batez ere, egin genuen lehenengoa nahiko laburra izan zelako, eta pentsatu genuen merezi zuela 2 bideo egin horri mamila emateko, ezta. Eta orduan egin genuen, lehenengoa izan zen Gipuzkoako armarriari buruzkoa, izan ere, historian zehar, Gipuzkoako, hemen Nafarroa garaian esaterako, badago eztabaida edo polemika kateen inguruan, ze Nafarroako armarriaren hori kateak badira, ala ez, edo noiztik dira armarriak ala ez, edo noiz jaio zen armarri hori, hor Navas de Tolosako batailaren kontu hori hor dago. Nafarroa garaian hori dagoen bezalaze, Gipuzkoan kontua da, historian Gipuzkoako armarri hori aldatu izan dela, egoera politikoa aldatu den heinean, eta, esate baterako hor bazien kainoi batzuk, Nafarroei lapurtutakoak, eta hori kendu izan ziren, horrek anaien arteko liskarra edo zatiketa sustatzen zuelako, esate baterako. Horren, batez ere, simboloekin eta ikurrekin eduki behar dugun jarrerari buruzko ikusentzunezko bat. Eta hori 5 minutu edo baino zitzaigula irauten ez zuenez, beste bigarren bat egin genuen, auritzen egindakoa, horreagakoari buruz, antzerkiarekin lotutakoa, eta horrela 2 bideo egin genituen arlo hortan. Eta 3. da, urrian, 9 aldiz, edo egin izan dugun kongresu bat,
ondareari buruzkoa. Horre urteetan jardun izan dugun urari buruz, ura eta ondarea, ibaiak, eta bar, zer gehiago, bideak, garraioak, merkataritza, eta bar, eta bueno, aurten hartu dugun gaia izan da merkataritza. Izan ere, bueno, merkataritza orain aldaketa nabarmenak harri da jasotzen, saltoki handiak, internet bidezko salmentak, eta, bueno, usadiozko edo ohiturazko edo tokiko merkataritza, bueno, ataka larrian dago momentu hortan honekin. Eta, bueno, honen inguruan, eztabaida bat egin nahi genuen. Eta, bueno, nik uste eta eduki eta parte zen aldetik, bueno, nahiko ondo geratu zen, baina, bueno, egia esan da horre espero genuen, baina jende gehiago joan zitzaigun, orduan, bueno, horre saiatu behar gara pizkatu horri buelta bat emanez, baina ponentziak izateaterako, bueno, oso interesgarriak dira eta YouTubeen ere badaude, osea, que, bueno, lana hor geratu da eta berrera bil daiteke etorkizunan, eta bar. Eta hori izan dira, hori, esan bezala, hiru helburu zereginen aldetik esan nahi dut, helburu nagusiak. Eta gero, esan bezala, bueno, nahi dugu ere alden horrian, toki txikiagoetan edo, gauzak alek eta gauza gehien egin. Eta horrekin lotuta, bi lekutan egin izan dira, azaroan, bata Hernanin, hain zuzen ere Gipuzkoako Armarriaren kontu honeken lotuta, esateko ikusentzuzko horretatik abiatuta, jardunaldi bat egin genuen, eta hor nahiko ongi atera zen, egia esan da. Hori interneten ere badago, YouTubeen, eta gero hori antzeko bat egin zen Usurbilen, hori Zortziehun eta 24ko mugarri honen inguruan, eta bar, ezta. Nagusiki, hori ekitaldien aldetik. Eta gero, ere argitaratu zen dituzten hainbat liburu, ez? Bai, aurten egia esan da, eduki ditu, bazien aurten atera dugun, nik nahordunko nituzke bi argitalpen berri batez ere, bi batez ere, eta beste pare bat, bereziki eta hori Durangon gehien saldu izan dana, izan da Orellauntzuek, Jose Luis Orellauntzuek, historialariak egin duen liburu bat, berak ja egin zuen joan den urtean, duela 2 urtez nago ziur, Banukasitarri buruzko liburu bat, Banukasi familia tuteren ingurukoa, eta egia esan da nahiko oso harrera ona eduki du liburu hori, eta hori ikusita, hildorri jarraituz, aurten egin dugu antzeko liburu bat, Zortziehun eta 24ko mugarri honen ingurukoa, Iruñeko Erresumaren jaiotzari buruzkoa, Eneko Aritza, Honeka bere ama, Banukasitarrak, eta bar, eta bar. Eta esan bezala, hori Durangon, duela hilabete bat, Durangon atera zen lehen aldiz, eta Durangon da gehien saldu izan den liburua, eta nik uste aurten, luzapen, eurandik mami aterako diogula, aurten gorako liburu potentena edo izango dela, edukien aldetik, liburu historikoen aldetik behintzat. Gero atera genuen beste liburuzka bat da Galeuskari buruzkoa, alegia duela mende bat inguru, Galizia, Euskadi edo Euskal Herria, Euskadi garai hartako hizkeran, eta Katolinaren arteko, aliantza moduko bat, eta hori justu uste aurten haren mendurrena bete denez, liburuzka bat ere egin du horrekin, eta harrera ona ere ari da izaten. Gero, ateratuko beste liburu barret, izan da Iñaki Aginaga, da ez da oso ezaguna, baina da 2021 batean, uste dut, hil zen Donostiako pentsalari bat, jende orokorrentzat ez oso ezaguna, baina politikaren arlo batzuetan haren gogoeta edo kontzeptu batzuk
haren gandik datoz jakin gabe, datorrela edo datozela jakin gabe, erabiltzen diren kontzeptu batzuk berak asmatutakoak direla, eta oso ezaguna ez denez, haren inguruko biografia baino gehiago dela bere idatzi eta gogoeta batzuetako bilduma bat, gogoeta batzuekin, eta hori ere beste nobedade bat izan da aurten. Eta gero, aurten falta izan zaiguna, nahastu izan zitzaigulako, nahi genuen urtero, azkeneko urteetan urtero atera izan dugu komiki berri bat, eta horrek ere oso harrera ona eukitzen du, oso ongi saltzen dira komiki horiek. Eta, arten egin nahi genuen, baina, ez zitzaigun ongi atera, ezin izan genuen epeen barruan atera, eta, gure asmoa da aurten ateratzen. Dago 824 urterren honekin lotuta dago, baina, espero dugu aurten bai burutzea, eta, burutzen dugunean, aurkeztuko dugu eta jakinaraziko dugu. Hor bai, aurten falta zaigula hori komikiarena, baina, gozak ez dira beti zune bezala ateratzen, eta, aurten espero dute hori gauzatzea. Eta, argitalpen, eta gero, bai izan duguna, Durangoari begira batez ere, hori, ikusita hori, falta izan gula komiki arloan nobedade hori. Bai egin izan duguna da, aurreko urteetan egin genituen komiki batzuk eta oso ongi saldu izan direnak eta oraindik saltzen direnak, Eneko Aritzari berezekin izango nuke, Eneko Aritzari buruzkoa, hori da egin genuen lehenengoa, duela agian 7-8 urte dolako zerbait, baina oraindik oso ongi saltzen da. Eta baita ere Zugarramurdiko Sorginei buruzko komika, hori ere oso ongi saltzen da, eta ale gutxi geratzen zitzaizkigun, eta ale gehiago atera genituen, eta ala ere Durangon iaia agortu egin ziren, alde hortatik ikusten da badirela iragenan egindako lana oraindik ere etekina atera aldioguna, eta komiki arloan hori izan da batez ere aurten izan duguna. Eta, batez ere hori, eta ze gehiago, batez ere aurten izan duguna peskatori izan da. Durangon esan bezala, salmenten aldetik eta guk kezka geneukan hori, nobedaden aldetik aurten beste urteekin aldean apur bat motz genbiltzala, baina, esan da jendeak ongi erantzun du, eta, ezagian espero genuena baino gehiago ez da saldu, baina espero genuena baino gutxiago ez da ere, aldertatik, helburua bete egin da, hori, baldintza ez oso egokietan, baina, hala ere ongi atera da, aldertatik, pozik gaude, eta, espero dugu aurten, gauza potenteagoak atera izateko, eta horrek ere, ez bakarrik salmentak, baizik eta hori hurbiltzen zaizun jendea, eta guri ez da, kontu ez da bakarrik saltzea, baizik eta jendearekin harreman eukitzea, eta jendearen gandik ere erantzuna jasotzea, eta aber arte nola di joan. Eta ze ekitaldi dituzue pentsatuak aurterako? Esan bezala, aurten gai nagusia, aipatu dudan hori izango da, aurten, eta aurten gaur aurten esan dezakegula, 2008an esan bezala, 1200 urte betetzen direla Iruñeko Erresuma jaio zela, alegia baskoiok gure independentzia, Nafarroak bezala alderrekatu genuela, edo Gararbasoek hori egin zutela, eta hori horitu behar den gauza bada. Eta, esan bezala, utziko dugu 3 zutabe nagusi hori ere, hor gauzak oraindik nahiko berde daude, ez dut gehiago zehaztuko, ez dakigu zehazki azkenean zertan geratuko diren, baina, bidean badaude gauza batzuk, orduan, esan bezala, 3 zutabe nagusi hori eutziko diegu, auritzeko, gainera auritzen hori elkartetza berria egon da, baina, da aurrekoaren jarraipen bat, nolate esateko, eta hori ere ja engonkortu da. Eta, ziurienik abuztu amaieran edo, jardunaldi bat egingo dugu,
gaia oraindik zehaztu gabe dago, baliteke, baina ez dago erabakita, baina bestela nik uste noizbait ez dakita horten edo horrengoan gehienez egingo dugula. Lehenago aipatu izan dizuet, hori, gehien saltzen den komikietako bat dela, Zugarramurdiko sorginari buruz. Pasarte hori, bai, ezaguna dela gurean, neurri baten, gehiago edo gutxiago, baina gutxienez entzunda, jende gehienak entzunda dauka. Baina prozesu hori edo epaiketa hori, ospetsuna da, baina da prozesu luze baten azken epaiketa. Alegia aurreko iaia mende batez, hor hainbat prozesu egon ziren Nafarroan, sorginkeriarekin lotutakoak, eta ez dira inezagunak, eta haietako asko, edo batzuk krudealagoak ere izan ziren, erailketa gehiagorekin, eta baina ez dira inezagunak, eta horien arteko lehena, lehenengoak egon ziren are lehenago Nafarroa beheran, baina, ja lehenengo prozesu formala, nolate esateko, 1525 izan zen, horregatik datorren urtean mendurrena da, eta gehien bat, Erronkari, Zaraitzu, Aezkoa eta Barrean egin zen, eta prozesu hortatik atera ziren zigorrak auritzen bete ziren. 4 edo 5 lagun ustet, 4 emakume eta gizon bat edo alako zerbait, herriak esan zirela edo alako zerbait, ez da txantza. Eta aukera bat izan liteke agian horrekin lotuta izatea. Gaia interesgarria eta, gehien bat gainera, emakumeen kontrako prozesuak izan zirenez, aitzakia emeten du ere, emakumearen edo Andren papera historian nola aldatu den, nola gaur dauden erronka karlo hortan, horietako asko momentu hortan jaio ziren, orain arte iraun duten aurre iritzi batzuk, emakumearen inguruan, eta hori balizko gai bat da, baina erabakitzeke dago. Beste bietan antzeko zerbait, oraindik erabaki behar dugu, baina Foru Aldundiarekin badirudi jarraituko dugula, nahiko erantzun ona eman digute aurreko lanekin, eta pentsatu behar dugu zer proposatu, oraindik ez dugu erabaki, baina zeu zer egingo dugu Gipuzkoako Foru Aldundiarekin ikusentzunezko bat, gero YouTubeen edo jarriko duguna. Orain ja lehenago hori saltzen hori zen euskarri fisiko batean, baina orain ja bideoak eta ja dena YouTubeen dago, orduan beste formatu bat ematen diozu balio erantzi edo informazio gehigarri batekin, horako zerbait, edo bestela, kontua da batez ere YouTubeen jartzea eta agian zabaltzea eta baina ez dugu hor irekiago dago ezak egingo dugu, baina zeo zer egingo dugu, hori bai. Eta gero, hirugarrenekoa, hori Iruñekoa ondareekin lotutakoa. Hor gauza bera, bi edo hiru ideia daude hortik, baina oraindik batez ere hor laguntzen duten lagunekin bilera egin behar dugu, hori adosteko, baina ziurenik, iraian edo urrian uste dut egiten duela, urrian egingo dugu zeu zer. Oraindik erabaki da hori. Baina, hiru zutabe nagusiko egitura horri utziko dugu, hori bai. Eta gero hortik kanpo, nahi duguna da, batez ere, gure asmoa edo gure helburu nagusia da saiatzea publiko edo jendarteko berrien gana iristeko aleginak egitea. Eta horrek badauka zer ikusirik, alde batetik geografiarekin, batez ere komentatu izan duguna, batez ere Gipuzkoan edo Nafarroa garaian egiten izaten dugu, baina, nahi dugu pizkat hori zabaldu. Orduan hor, esaterako badago hor bidean dagoen aukera bat Bilbon zeo zer egiteko, Bizkaia ematen du beti, hor kostatzen zaigula sartzea, baina, Bizkaia ezinbestean sartu beharra dago. Eta hor badago jende multzo bat, orain arte agian gehiegi antolatu izan ez dana, baina
baina antolatzen ari dana, eta talde eragile bat sortzeko asmoz, eta bueno, horren inguruan, eta horri gorpusteko edo esurmamitzeko, asmoa da Bilbon zehozer egitea. Hor dago, berde dago oraindik, ez dut zehaztuko, baina bai asmoa dagoela zehozer egiteko Bilbon. Badirudi, hori ez da ateratzen berez Gipuzkoa, Nafarroa garaia esparru hortatik ateratzen, baina bai 824ko mendeurren hori Nafarroa garaian errezagoa da pixkat ulertarazteko edo jendea horrekin nolabaiteko lotura edukitzeko ez da. Baina Euskal Herriko beste tokietan agian ez da inbeste ikusten, edo bai, ez dakit, baina merezi du hori ez dela gu Nafarroaz mintzo garenean ez gara mintzatzen gaurko Nafarroaz, Nafarroa garaiez, eta Euskaldunon estatu bezala. Euskal Herriaren egitura politiko historikoa, eta hori ez da gaurko Nafarroa zeiek. Orduan, aukera bat badago airean, Astigarragan, Donosti inguruan, gai honen inguruko zehozer egiteko. Hain zuzen ere, Gipuzkoan ere, gure barne mugak hori hausteko bidean edo ideiarekin, honen inguruko zehozer egitea, hori asmo hori dago. Esan bezala dena zehazteke dago, gero agian horrengo ikarrizketan, esango dizuet ez dena, baina gauza batzuk aldatu direla, baina gutxienez baitugu horre lan hildo batzuk, eta horiek dira nagusiki. Eta argitalpen ekitaldien aldetik esan nahi dut. Gero bitartean, ziurunik aterako dira beste batzuk. Egin bultzatu nahi dugun hildo berri bat, aspaldienetan gutxi landu izan duguna, da bizita ogideatuentako formatua. Jende batzuk badaude, esan dako hori publiko edo jende berrien gana jotzeko ideia horrekin, formatua ere garrantzitsua da. Landu beharko ditugu ere dira, baina hor gaurko zutziko du, da formato ikusentzunezko edo sare sozialak eta horreko hori da esparru zabal bat asko landu behar. Eta pentsatu zuen non egin behar dituzuen? Bai, hori da, baina hori gaurkoz aipatu baino ez dut egingo, baina hor badaukagu lan esparru zabala. Baina hori baino lehenago, hori badago jende multzo bat, batiz ere adinekoa, gizonezkoak, nahiko profil zehatzekoa, hori jardunaldietara joaten dana, ohiko liburu, historia liburuak erusten dituena, eta hori, sektore edo jende multzo bat bada, baina, horiek agen ez dira, mendira joango, ez dakit, gure historiarekin edo guretzat oroimen leku batekin lututako toki bat ikustera, ditu batekin, azalduko dizuna zer den hori, zergatik, balio erantzi horrekin. Jende hori ez da agian batzuk bai, baina batzuk egin ez dira horretara joango, baina beste batzuk bai, bizita gidatu batera joango dira, edo familian esatetarako, familia gisa, seme alabekin esate baterako, esara joango ohiko, ez dakit, 4 edo 5 orduko kongreso batea, baina agian mendira, ez dakit, dela Gaztelu edo gure historian gertatu zen gertaera azpenbarri batekin dutako zea batera joateko goiz batean, bagian bai. Orduan, da, esan dakoa, publiko edo jende berriaren gana ailegatzeko formato berriak bilaketa horretan, nahi dugu bultzatu modu antolatuago, noizbaitiz egin izan dugu, baina noet esateko noizbenka, ez modu sistematiko gaten. Eta, pentsatu behar dugu oraindik nola egin, ongi egiteko, eta nahiago dut gutxi egitea, baina ongi egitea, joera daukagu, amezkerietan ibiltzeko, eta egin dugu gauza pila bat, eta gero hankamotz gelditzen zen. Nahiago dut gutxi egitea, baina ongi eta ongi landuta, ongi zabalduta, eta baina, aurten bultzatu nahi dugun hildo berri, kokatxa horretan berri bat hori badala bizita gidatuena. Eta gero argitalpen aldetik, Oreia, esan bezala, Oreia Auzoaren liburu hau horrendik jarraipen aukiko du, aurten lan nagusi bat izango da. Beste bizpairu lan daude Orairrean, baina, bertan egileak tartean dauden ez eta hori ez dut aipatu nahi, badaezpadan, ez dira gure lan, dira egile batzuena, eta haiek onartu arte bintzat ez dugu esango, baina, badira hor
edo lau aukera argitapen berriak egiteko, eta agian beste berri batzuk aterako dira. Eta bai aurten egin izan ez dugun bezala, nahi dugula pizkat berri hori bultzatu edo aire berria eman komikien hildo horri. Esan bezala, aurten egin ezin izan ez dugun komiki hori aurten gauzatzen dugun, horregako 1924ko mugarri edo urte horrekin lotutakoa. Eta gero badira beste gai batzuk edo aipatu dizudan auritzeko kontu honekin lotutakoa, edo agian Bizkaiarekin lotutako bat, esan bezala horre daukagun helburu estrategiko bat, pizkanak Bizkaian gero eta presentzia gehiago edukitzea, eta agian horrekin lotutako komiki bat egitearena ongi legoke, eta hor ideia pare bat baditugu. Esan bezala, urte hasieran gaude eta justu hilabete hortan gaude plangintza fase hortan, eta horra daude, nahiko berde, baina kontua da ideiak baitugula, ideiak eta asmo zehatzak. Orain da kontua da hori, haien artean hautaketa bat egin, daude beste proposamen batzuk ere, beste lagun batzuen gandik, eta hilabete honetan dagokiguna da, pizkat horrekin guztiarekin, plangintza oso bat egitea, ze gauze lehenesten dugu aurten, beste gauza batzuk agian beste urteetarako utzi beharko dugu, pizkat hori antolatu, erabaki, eta aurrera. Eta, ikusiko datozen hilabetetan, joango gai ikusten, orain aipatutako asmo edo amets hori guztia zertan geratzen diren, zer gertatzen den zer ez. Urtearen azken txanpan, etorri zen zaigun, albiste hon bat alde hortatik izan da, Iruñan gertatu dana alkatetzarekin. Ze, karo, gu genukan kezka bat bazen, aipatu izan bezala, gai nagusia Iruñeko erresumaren jaiotza izatea, 1200 urte, politak izango litzatekeela Iruñan bertan zeo zer ikusgarri edo potente, ez dakit nola deskribatu, baina zeo zer berez egitea mugarri honekin lotutakoa. Claro, aurreko alkatetzarekin, udalaren babesarekin, nekez egin zenezaken alako zeo zer. Denok dakigunez horra aldaketa bat egon denez, eta alkatea berria gurekin lan egin izan dugu gauza hauetan, eta sensibilitatea nabarmena dauka horretan. Eta, ikusi beharko dugu, baina aukera dugun, hori, 1200 urte hurren garrantzitsu honekin, Iruñan bertan zeo zer interesgarri eta azpimargarri, ikusgarri, ez dakit egiteko aukera, denago ikusteko, baina, ametsetan sartuta, nahiko amets egin ditugela horkoan, alako zeo zer egiterik bagenu, esango litzateke arribitze edo brotxe bat jartzea bezalako, baina, joango gara ikusten, zer gauzatzen den, zer ez, eta joango gara hemen ere hilabete hori gaurkotuz eta errepasatuz. Zein izan daitezke aurtengo erronkarik garrantzitsuenak? Nik uste, nik esango nuke, lehenengoa hori, aurreko egitura aspaldi azken urteetan jarraitu izan dugun egitura honi jarraitzea eta ongi erantzutea, batez horrek bermatzen digulako jarraikortasun bat. Gero, bigarren helburu bat izango litzateke ahal den neurrian gure estatu historikoaren jaiotza edo sorrera horren mugarria ahal den neurrian ezagutaraztea eta gizarteratzea, alegia gure herriak orain arte, izate baterako hori horregan batalla edo guda ezberdin egon ziren, ara joaten baldin bezala, ia dena lotuta dago lehenengo bataiarekin, 778koa, Errolan, Karlomagno, ez dakiz ez, hori, nahiko ezaguna da, baina tamalez, ez da bat edo askoz gutxiago ezagutzen da
hori, 824an gertatu zen horregako beste bataila hori, eta hori guretzat garrantzitsua izan zen. Esan bezala da, estatuaren sorrera, ez da nola nahiko hitzordua. Eta, bueno, helburu nagusi estrategiko bat izango litzateke hori, gutxienez gure jendearen, gure herriaren oroimen kolektiboan txertatzea lortzea aldugun neurrian. Badakigu gure moa ditugula, baina ez dakit, beste maila baten, ez da? Baina 2012an Nafarroako konkistarekin lan bat egin zenez, eta orain arte jendeak erabatea ulertzen zuena, ja nik uste nahiko finkatuta gortu dela, hor konkista bat egon zela, gero egon dira horren inguruko hausnarketa, gogoetak, eta baina konkistaren errealitate historikoa ja bukaezeina da, nire ustez. Eta, antzeko zerbait beste maila baten, baina, egitea gustatuko litzateke beste mugarri honekin, alegian hor, Nafarroako erresuma ez zen horra amaitu, luzeagoa zen litzateke hori, baina hor mugarri bat bada, baina hasieran badago beste mugarri bat, mugarri nagusia, eta da, hau. Orduan, gure litzateke hori gizarteratzea. Gero, beste helburu bat, nire ustez hori, agian orain arte presentzia aukin ez dugun lekuetan, Bizkaiako adibidea jarri du lehenago, baina beste aukera batzuk ere baditu gortik. Hori, hain arte presentzia aukin ez dugun lekuetan egotea edo agertzea edo presentzia aukitzen hastea, gai berriak, eta burrengo helburuan jarriko nuke batez ere gogoeta gisa, ez dut uste aurten oraindik hori gauzatzeko astirik eukiko dugu, baina nire ustez hasi behar garela horretan hausnartzen, eta da, alde batetik, agian gai berri batzuk sartzen, esate bateko sorginenena eta hori emakumeen kontuarekin lotuta dago, eta beste batzuk ere badira horrekin lotuta dago, haugean izan daiteke lan egitea merezi duen gai bat edo hildo bat, eta beste batzuk badira, nik uste beste batzuk agian gehiago nola jende gaztearen gana joan daitekenak, eta abar, aipatu dizudan formatu sareak, YouTube eta alako formatuak hori ere gehiago lantzea, baina ero izango nuke aurten ikusten dut helburu bezala, baina genez oraindik gauzatze gisa, baizik eta hausnarketa eta lehenengo ideia batzuk agian hori nola garatu dezakegun. Nik uste horrek beharko dituela urte gehiago, baina nik uste hortan nahiko esparru zabala daukagu lan egiteko, orain arte gutxi lan egin dara, nire ustez, eta horre egin beharreko hausnarketa da daukagu. Nik uste helburu horrekin ja lan hau daukagu, ongi dago horrekin bai. Mila esker gurekin egoteagatik eta ikusiko dugu zer dakarren 2024a. Hori da, hilabete, aipatutu ditudan ameskeri hau gauzatzen edo bastetzen diren neunean, joango gea hori jakinarazten eta jendearei kontatzen eta gonbidatzen, ze finan nago egiten du batez ere, aldeen herrian jendeari gonbidapena helarazteko, ze hau egiten dugu jendeak jaso desala. Eta, a ber, zer usten dugu hortan. Mila esker zuri. Agur. Bale, agur. Pues ya está, esan bezala. Gaurkoz hau izan da dena, mila esker gurekin berriz egoteagatik, eta bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.